Lascia.info. Lascia tu! Lascia tu! Orain aste batzuk atxilotua izan zen Ibon Estebani eta gainontzeko sei gazteei gure elkartasuna adierazteko. Atxilotuak eta espetxeratuak izan dira haien militantzia politikoagatik eta bueno, ba pixkat horren arira ba adierazi nahi genuen epaiketa politikoak eteteko momentua dela, ez dela espetxeak betetzeko momentua, baizik eta ustutzeko momentua, eta bueno, ba Ibonen kasua eta beste zeiena gogora ekarri nahi genuen. Baina horrekin batera, ba, bueno, pues orain egunotan, ba, Iruñerriko 10 gazte sententziaren zain aurkitzen dira, epaiketa maiatzean izan zuten, eta bueno, ba, ikusten genuen ere, ba, nolabait adierazi behar genuela plaza hontan, gazte hauen sententzia etortzen denean, onartuko dugun ebazpen bakarra absoluzioarena izango dela. Eta horrela ez bada, ba, adierazi nahi dugu ere, eta beste helburu bada gaurko egunaren ekimen honena, pres gaudela behar diren herri arresi guztiak eraikitzeko. Gitarra begira, gitarra begira, ezkampo gaudela ezaiko zu. Gitarra begira, gitarra begira, bergogoratzea egun 44 nafar direla auzi politiko ezberdinetan auzipetuak daudenak eta bueno, ba, gure ustetan momentua da ba, jendartean honen kontra aktibatzeko eta epaiketa guzti hauen etetea eskatzeko, ez? Eta bueno, nolabait ere badei bat egin nahi diogu eragile sindikal, sozial eta politiko guztiei une honetan Nafarroan gauzatuko den aldaketa horretan ba, lan egin dezaten guztion eskubide zibil eta politikoak bermatzeko eta pues baita 44 lagun hauenak eta noski ba, jendarte osoarenak, ez? Guk mezu bat zabaldu nahi dugu eta da gure ustetan legeak injustoak direnean ezinbestekoa dela lege hauei aurre egitea eta modua desobedientzia da izan behar baldin badu baten bat, ez? Baina egunetik egunera konpromisoak bildu eta konpromisoak eraiki behar ditugula eta ezinbestekoa dela ba, txinaurri lan guzti hori egitea auzo-auzo herri-herri ba, epaiketekin amaitzeko eta bermatzeko guztion eskubide eta zibil eta politikoak ba, beteko direla. Aurrera! Euskal Gazteria! Aurrera!